gente gehiegirik ez, armailetan. Eserleku asko utzi. Mila balagun inguru izango dira. Gutxi gora bera, partidu hasieratik partidu hasier ondoren jentea sartu da. Eta guztira momentu honetan mila lagun inguru izango dira. Magia da Huesca rentzat, partiduak badu bere garrantzia hasieran esan dugunez. Irabazi ezkero Euskadi Aragon, Mare Nostrun txapelketa honetako finala jokatuko luke. Eta gaur galdu ezkero. Tauresen zati izango litzateke toki hori, nahiz eta Tauresek kaisa gozaren aurka galdu. Hemen di lasterrera hasiko da partidu hori hain zuzen Zaragozako polikiroldegian. Zortziterdiak inguruan. Hasiko zaigu, Kai Zaragoza eta Tauresen arteko neurketa. Orduzo, Jose Antonio Figueroa, nahiko alanik izango du partidu hau irabazteko bere mutilei aginduak emate. Dena den, ez dago zalantzarik, bere burua eta bere begiak datorren larun batean Caja Bilbaok Malagan, Caja de Rondaren aurka jokatu beharko duen partidu horretan daudela, eta ez gaurko honetan. Liga da garrantzitzuena, aurtengo honetan inor ez da jetxiko, baina estatuko amabitalde ahulenen artean egotea nahikoa jeistea da, eta hori inortxok ez du nahi. Onartutako birregituratzearen ondoren, behar bada jakingo duzuen ez, gaur egun A batean jokatzen ari diren Zortzitaldea eta abiko lehenengo laurak elkarrekin izango dira datorren urtean. Eta abiko azken laurak eta lehen B mailatik igoko diren beste sortzi abian izango dira. Bigarren multo horretan izatea inork ez du nahi, alde batetik bidai oso luzeak direlako, ia ziurtasun osoz Kanariasera pare bat viaje, baita Galizia aldera ere, Andaluzia aldera ere bat edo beste bai, eta takilak, zeuek atera kontuak, takilak nolakoak izan daitezken, era hortako taldeen aurka. Eta hemendik, edo Caja Bilbao klasifikatuko espalit, hemendik Lakasilatik ez liratik pasatuko, ez Real Madrid, ez Barcelona, ez Juventud, ez Kai, ez da gainontzekoak. Orduan, garrantzi asko zaundiagoa du ligako bigarren fase horrek, beste txapelketa honek baina. Hor da, Caja Bilbaokoak. Figueroarekin, eta berela ekingo zaio bigarren zatiak. Cabezudo, Darre Lojar, Kopiki eta Txintxe Lafuente prest. Eta bestea, Alex Etxebarria izango da. Alex Etxebarria oso joklari gaztea, 18 urte ditu, Durangarra. Eta gaurkoan, Jose Antonio Figueroak aukera bat emango dio. Zaurtitzaile trebea dela esan behar. Magia Kostera ez du aldaketarik egin. Sabater, hor baloia ikutu duena. Brian Jackson. Hall, Pallés. Eta Puig. Alex Etxebarria. Txintxe Lafuente dintzat, Darre Lojar. Pertsonala Sabaterren. Lehenengoa. Txintxe Lafuente. Darre Lojar. Buelta oso eman, jaurti eta beste bitu. Amairu. Eduardo Sabater. Brian Jackson entzat. Puig, Hall, Brian Jackson. Jackson, Hall, Joan Pallés. Pallések gauza izailena egindu eta gero jaurtiketan utzekin. Txintxe Lafuente, kontrarazoa eratuz. Joko Piki,
Sintxe Lafuente, berrizko piki, kabezudo, hankaz moztu du Brian Jacksonek, arbitroak ez dute zer jakinei izan, Jordi Puig, berriz ere Puig, Pallés, Brian Jacksonen ganaino baloia heldu aurretik, moztu duena, kabezudo izan da, eta horror, kabezudoren zaskiratze hori, lehenengo bi puntuak, José Manuel Cabezudo lortu dituena. Pallés. Bi puntu gehiago. Joan Pallések lortutakoa. Amazazpi guztira. Bere kontura. Tarre Lojar, zer egin ezean. Alex Etxebarria. Jaurtitza erabaki du. Gaizki, errebotea. Joko Pikirentzat. Eta baloia eskinean kanpura. Hor ikusi duzu nola gelditu den. Zaskiaren ertzean. Eta azkenean kanpora joan. Pallésen hirugarren pertsonala izan da. Kopikik. Bi puntu gehiago lortu ditu. Amairu dara matza. Berrogeita zazpi, berrogeita amabost. Brian Jackson, zer egin ezean. Hall. Hall berriz. Gaizki jaurti du Hallek. Etxebarria baloi hori eskuratu nahi dik. Azkenean kanpora joan da. Eta magiakoek atera beharko dute. Gure ustez hor, pertsonala izan da, Darrell Ojari egin dioten pertsonala, heldu egin bai dute eskutik. Baina, arbitroak ez du horrelakorik ikusi. Brian Jackson. Jaurti. Utz egin du Brian Jacksonen jaurtik eta horretan, errebotea Darrell Ojarentzat. Sintxe Lafuente, zer egin ezean. Darrell Ojar, hiru puntutako izan daiteke, ez. Ez du, konbentzimendua hundi egiz, jaurti, Darrell Ojarrek. Eta horrelakoetan gehienetan, utz egiten. Brian Jackson. Honek ere ut, erreboteak opiki dintza, Sintxe Lafuente diutzi. Darrell Ojar, ez du eta larri, baloia galtzeko arriskutan, azkenean eskuratu du berriz. Sintxe Lafuente diutzi eta joko alazaitu. Darrell Ojar, kopikiri. Eta gure ustez kopikik berak ikutu du baloia, baina azkenean arbitroen ustez Caja Bilbaok atera behar izan. Kopiki, oso ondo. Hamabost puntu lortu ditu. Jackson. Pallés entza. Lojar bere gainea. Sabater. Pallés. Joan egin zaio eskutatik. Gure ustez marra zapaldu du. Bai, horrela izan da. Arbitroak azkenean ikusi dute. Nik ez dakit ikusi egin duten. Behintzat asko tardatu dute. Euren erabaki hartzen. Baina ikusleen oiuak entzun da. Erreakzionatu dut. Sintxe Lafuente. Cabezudo. Gaizki, Cabezudo hor. Eskerrak Darrell Ojarrek gauza konpondu dituena eta Ojarrek beste bi puntu. Amabos, ondo ebilidor Darrell Ojar. Badirudi, pizkanaka, pizkanaka bere jokoa errekuperatu zari dela. Badakizu, denboraldi honetan zehar problemak izan dituela. Bai, behat lodian eta baita belaunean ere. Eta horren ondorioz, Caja Bilbaokoak ez du eta larri ibili dira. Aldatzeko eta baina hoberik ez dute aurkitu eta oraingoz ez dute aldatu. Dena den, azken partiduetan hobeto ari. Hau kontatzen ari ginen bitartean, Granger Hallek horri horietan duzuen jokalari horrek bi puntu gehiago lortu ditu, pertsonala bat provokatu, Alex Etxebarriaren pertsonala. Eta utz egin du jaurtik eta libre horretan, baina Cabezudok ikutu ondoren baloia berriz magiako entzat. Pallés,
Galdu egin du, darre lojarek eskuratu, eta baloia, kaja bilo kuenta. Berroita amaika, berroita amazazpi. Zintxe la fuente, zerre ginezean. Darre lojar, irugutuko esan daiteke, ez. Rebotea, Brian Jackson enta. Sabater. Pertsonala, txintxe la fuenterena. Saskiratzeak ez du balio. Txintxe la fuenteren lehen pertsonala. Eta egaletik aterako du magia. Joan Paiez, kopiki bere gainean. Joan Paiezek oso ondo jaurti du, oso ondo. Eta bi puntu gehiago, berroita amaika, berroita emeretzi. Kabezudo. Kopikiri eskubetatik baloia Jolek endu dio. Ordoa Jol. Eta txintxe la fuentek moztu du baloia kanpora bidaliz. Txus Llano berriz kantxara. Kabezu doren ordez. Jose Antonio Figueroak egin duen aldaketa. Txus Llano hiru pertsonal egin ditu partidu hasieran. Zortzi puntu lortu. Eta berriz ere kantxan dugu. Anton Soler ere kantxan. Magiaren aldetik. Eta hor Jordi Puig izan da, bi puntu horiek lortu dituena. Alex Etxebarria, txintxe la fuente. Txus Llano. Alex Etxebarria. Txus Llano. Oso ondo markaturik. Defensa asko zobea egiten ari dira orain. Magiakoak. Hankaz ikutu du baloi hori. Brian Jacksonek, baina arbitroak ez dute ezer ikutu nahi, ikusi nahi. Zaskiratzea balio du eta Txus Llanoren laugarren pertsonala. Hor duzu, Brian Jackson, bi puntu gehiago lortu ditu eta gainera Txus Llanok pertsonala egin dio. Beste jokalari bat, kantxera magiaren aldetik. Jordi Puig eseri. Eta kantxan dagoena Alozen berriz. Errebotea Soler entzat. Soler bilbotarra dugu. Baina orain urte batu dira Joventute fitxatu zuen eta gaur egun magian ari. Hirugarren pertsonala adierazi dute arbitroek. Kaja bilo erasoan, berrogeita hamaika, hirurogeita bost, txintxe la fuente, hirugututakoa, txintxe la fuentearen hirugututako zazpiratzea. Hamaika lortu ditu mutilonek, berrogeita hamalau, hirurogeita bost, diferentzia asko gutxitu dute. Ez du gutxiago izan nahi Sabaterrek eta beste hirugututako bat lortu du. Txintxe la fuente erasoan, berrogeita hamalau, hirurogeita sortzi. Txus Llano, kopiki, Darre Lojar. Utz egin du, errebotea Granger Hollentzat. Eta Jacksonek ez du markatzen. Aukera duen guztietan, jaurti egiten du. Jacksonek. Eta horrengo nere, bi puntu gehiago lortu ditu. Txus Llano eta Anton Solerren pertsonala. Ordu zoren hau goio kaldia. Txus Llano eta Solerrek egin dion pertsonala. Jose Antonio Figueroak utzarte berri bat eskatu du. Bere mutilak animatu nahirik. Baina egia esan gaizki jokatzen ari dira.
Bigarren zatiaren hasieran ere diferentzia asko gutxitu dute, 4-5 puntutan utzi dute. Baina gero berriz utzak etorri dira eta magiak diferentzia handi samarra du une honetan. 16 puntutako. Pero estás indeciso. Si yo ya te hubiese cambiado, quiero darte el aliento para que cojas decisiones, para que te empieces a mover. Hasta en los sistemas, cuando he sentado a Cabe, que te la tenía que haber pasado a ti y ir a bloquear a un pibe, ¿tú te has cortado? ¿Has cortado? Si ya no haces ni los sistemas, ¿has cortado? Entonces te la tenía que haber pasado a ti, Cabe, y ir a bloquear a un pibe. Es que hemos perdido otra vez. Amaitu zaio utzartea Figueroari, nahiz eta oraindik bere mutilekin jarraitu. Txus Llanok bi jaurtiketa egiteko modua. Puntu bakeiago. 9. Eta bigarrena utz egin du. Granger Hollentzat izan da rebotea, Sabater. Brian Jackson. Jacksonek Sabaterri. Alozen, orain. Soler, eta Solerrek oso ondo. Sabaterren pertsonala izan da. Jo, kopikiri egin dion pertsonala. Eta Sabaterren bigarrena. Txentxe La Fuente. Alex Etxebarria. Eta Alex Etxebarriaren lehen jaurtiketa eta lehen saskiratzea. Enago esan dugu saskiratzaile ona dela. Baina orain arte ez du jaurtitzeko aukerarik izan edo ez da usartu. Sabater. Alozen. Sabaterrek Brian Jacksoni. Estu eta larri hor Sabater, alare baloia Holly ematea lortu du eta Hollek oso ondo jaurtu. Hemez hortzi puntu, Holly lortu dituenak, gure kontuak oker espadu de behintzat. Lohar ondo. Loharrek 17 puntu dara matza. 74 esan nahi dugu, magia dugu eskak, 79 kajabiloak. 11 minutu eta 38 segundu. Eta Sabater izan da berriz ere, 3 puntutako saskiratzea lortu duen. Txus Llano. Txintxe La Fuente, berriz 3 puntutakoa. Txintxe La Fuente, 3 puntutako. Bizaskiratze lortu ditu jarraian. Ez da normalean bere espezialitatea irupuntutako jaurtiketak egitea. Baina gaur egin dituen biak ondo atera zezki. 72-77. Brian Jackson, onepa, edozin tokitatik eta edozin posiziotan jaurti eta barrura. Saskiratze horre balio, Joe Kopikiren pertsonala izan delak. Ikus ezagun lehenagoko jokaldia, gero saskiratzea lortu du, mate horren bidez. Jolek, baina jokaldia baliorik gabe utzi dute ordurako arbitro. Saskiratzeak balio du eta bi puntu gehiago. Solerrentzat. Azer lana egiten ari den Soler. Pertsonala provokatu du eta puntu gehiago lortuko. Kopiki eseri eta beste jokalari gazte bati emango dio aukera Jose Antonio Figueroa. Argi dago, dagoeneko berdin-berdin zaiola. 10 puntuz galdu, 20 puntuz, 30 puntuz.
Javi Díez, oraintxe kantxeratu den jokalaria. Eta errebotea eskuratu duena gainera, 17 urte besterik ez ditu. Argi dago, larunbateko partidaz pentsatzen ari dela Jose Antonio Figueroa. Eta Kopikiri atzenaldi eman dio. Txintxe Lafuente, utz egin du. Errebotea Sabaterrentzat. Jackson. Paul Oson, bikain. Hor duzu emaitza, 62-83. Javi Díez, Darrelojarrek beste bi puntu. 19. Ryan Jackson. Txintxe Lafuentek eskuratu du baloia, baina berari kendu diote berriz. Soler, eta beste bi puntu Soler egortu dituen. Oso ondo ari da, Anton Soler kantxeratu denetik ona. Oso minutu gutxi dara matza, baina gauzak ondo egin ditu. Ales Etxebarria, txapel bikaina jarri diote, baina saskiratzea baliagarritzat eman dute. Ales Etxebarriak beraz, 4 puntu, 76-85. Eta Holly barrura sartu dioten baloi horretan ez du parkatu. 24 puntu Granger Hall. Lasaitasun guztiz jokatzen ari da magia. Berriz ere baloia eurek eskuratu dute, baina Alozenek moztu egin du eta naiz eta protestatu horreztu inolako arrazoirik. Argi eta garbi berak ikutu ondoren baloia kanpora joan baita. Darreloja. Ales Etxebarri. Zaski ikutu ere. Baloia Txus Llanorentzat, jaurtitza erabaki duenek ere. Errebotea Ales Etxebarrirentzat, berarentzat. Jaurtik eta horretan gaizki. Javi Díez eta Javi Díezek bi puntu gehiago. Txaloak mutilik gazte honentzat. 17 urte. 78-87. Alozen, bakar-bakarri zegoen eta Jacksonen asistentzia hori ezin hobeto aprobetxatu du. Txintxe Lafuente. Ales Etxebarri. Erasoan jo Darrelojarrek egindako pertsona. Hor duzu, Horrein pantailatik kanpo atera bada ere. Eta Darrelojarren 3.a da. Soleren zaparoia. Eta Javi Díez izan da personal hori egin duen. Javi Díezen lehen personala. Solerrek bi jaurtik eta egin alizango ditu. Lehenengo oso ondo barrura. Eta bigarren ere barrura. Gaizki jaurtik eta horretan Kaja Bilbaokoak. Eta orain errebote Ales Etxebarriaren. Eskola umeen arteko partidua gehiago dirudi azken minutu hauetan. Ohorezko mailako saskibaloi partidua baino. Txus Llano. Gauza izailen egin izan du. Eta gauza bat bakarrik atera zaio ondo. Brian Jacksonen pertsonala provokatzea. Baina ez du gauza handirik balio. Thank you.
Txus Llanoren amargarren puntua. Eta horra horra maikagarren. Irrogeita amar, larrogeita amaika. Hogeita bat puntutako diferentzia, 7 minutu eta 13 segundu oraindik. Partidoa amaitzeko, eta gaur hemengo diferentzia. Gauzak honela jarraitzen badute, nahiz eta baloi hori Kajabilok oso ondo eskuratu. Alex Etxebarria, Txus Llano, denen artean utz azkenean. Negar egitekoa. Negar egitekoa benetan. Esatera gindoazen azerazen. Honela jarraitu ezkero. Diferentzia gaurkoan negargarria izan daitekela. Alex Etxebarria bigarren pertsonala egin du. Jaime Venturak magia dugu eskan aldaketa bat. Paiez kantxaratu eta Granger Hall ezer lekura. Brian Jacksonek puntu bagaia. Eta bigarren ere bai. Kontuak zuzen baditugu, oita lau puntu lortu ditu Brian Jacksonek. Darre Lojar, Alex Etxebarria, Txintxe Lafuente, Txus Llano, Txus Llano gozondo. Brian Jackson, Paiez, Gaizki, errebote Darre Lojarrentzat. Txintxe Lafuente erasoan. Horre ez dute ezer adierazi arbitroek. Sabaterrekin trabatu da Txus Llano. Kontrerason utz egin dute magiakoak. Txus Llano berriz eta barura. Hamabost puntu lortu ditu. Eta minutu gutxi jokatuta Txus Llanok, ez dago bat ere gaizki. Hirurogeita hamalau, laurogeita hamairu. Sabater, Brian Jackson. Alozen. Sabater, oso urrutitik egindako jaurtiketa. Denporaz kanpo, baina ez dakigu baliagarritzat emango duten saskiratze hori. Ez, ez dute eman, denporaz kanpo zelako. Bestela oso urrutitik egindu Sabaterre jaurtiketa. Eta sartu da, behar bada 8 metro terdi do behatzi metrotatik. Baina ordurako kanpaia jodu, nolabait esateko. Eta ez du balio izan. Hogeita hamar segundutako kanpaia jakin. Darre Lojarrena izan da saskiratze hori. Hogeita bat puntu. Hirurogeita hamasei, laurogeita hamairu. Lau minutu eta berrogeita hamabost segundu. Oso ondo Kajabilokoak orain. Eta Sabaterren pertsonala, Txintxe Lafuente zuzenean. Beste kalderan, zijoala, pertsonala egin diote. Utzartea Jaime Venturak eskatu orain. Azken minutu hauetan bere taldeko mutilek baloi asko galdu dituztela ikusita. Partidua galtzeko arriskurik ez dute. Oso ondo kontrolatu dutelako eta diferentzia handia daramatelako. Baina gauzak lasaitu eta zuzendu egin nahi izan ditu Jaime Ventura. Txintxe Lafuentek puntu bageiago, bat gehi bat zen, beraz bigarren jaurtik eta egiteko modua izango du. Bigarren ez hartu du, 16 puntu Txintxe Lafuentek. Hirurogeita hamazortzi, laurogeita hamairu. Brian Jackson. Hiru puntutako saskiratzea izan daiteke, ez. Sabaterrek oraingoan ezin izan du ezer egin. Darre Lojar ez dut elarri bilida hor. Baloi ateratzea lortu dozkenean, Txintxe Lafuente.
Magia de Huescako jokalari batek ikutu du estekigu zehazmeat zeinek, behar bada Sabaterrek, eta baloiak kanpora joan da. Txus Lanok jarriko du jokoan, horra hor. Txintxe Lafuente. Darre Loja. Txintxe Lafuente, jaurti barrura. Oso seguru jaurtik itetan. Txintxe Lafuente. Alozen. Soler, Brian Jackson, zer egin ezean jaurtitza erabaki du, errebotea Paiesentzat, saskiratzea balio du, gure ustez, ez zuen balio behar, baina balio garritzaten mandute. Hor duzu, Paiesek oso ondo eskuratu du errebote hori, eta saskiratzea balio garritzaten mandute. Aldaketa bat, Magia de Huesca taldean. Berriz Jordi Puig kantxara eta Anton Soler eseri. Paiesek irubututako saskiratzea lortu du. Lehengo biak eta oraingo jaurtiketa libre honen bidez irugarrena. Darre Loja, jaurti. Errebote zuetzen bizu harrizko burruka eta azkenean Joan Paies nagusitu da. Jordi Puig. Larogei eta amasei. Soderrek utze egin du orain jaurtik eta horretan. Darre Lojar. Pertsonala Solerena. Anton Soleren pertsonala. Ez daki hirugarrena laugarrena den. Edozein kasutan, Granger Horu berriz ere kantxa. Hirugarren. Soleren hirugarren pertsonala eta Granger Horu berriz kantxa. Lojarrek beste puntu bat, bere hogeita bigarrena zen. Hor ikusi duzuena. Eta hor, hogeita hirugarrena. Jordi Puig, Brian Jackson. Hoi, Brian Jackson. Baina Brian Jacksonek ez du barkatzen. Edo zin posiziotatik, ondo jaurtitzen duen gizona baita. Darre Lojar, irukuntutako izan daiteke, ez. Errebotea, azkenean, Txus Llano entzat. Elkarri traba egin dio de Txus Llano eta Alex Etxebarriak. Baina, azkenean, Txus Llano jabetu da. Ordu zuen Txus Llano, zer egin ezean, jaurtitze erabaki du. Zuzenean kanpora baloi. Ez da hori, bere jaurtitzeko tokia. Konfiantzarik gabe aritu da, keinu eginez, eta normalean horrelakoetan utzi ditu. Zonako defensan, Caja Bilbao, espalditik, baina lare, Paiesek bi puntu gehiago lortu ditu. Hogeita lau, Darre Loja. Javi Díez, Alex Etxebarria, oso ondo jabetu da doloi horretaz Alex Etxebarria. Jaurti egin behar zuen gure ustez, baina atzeran zateratzea erabaki du. Alex Etxebarria, Javi Díez, Txintxe Lafuente, jaurti eta barrura. Lehen hau esan dugunez, oso seguru Txintxe Lafuente gaurko honetan. Larrogeita lau, eun markagailua. Minutu bat eta berrogeita bost segundu partidu amaitzeko. Alozen. Brian Jackson, horrengoan ez du ondo jaurti, behar bada traba egin diotelako. Alex Etxebarria, pertsonala Brian Jacksonena. Ez du zuberterik izan Durangoko mutilak. Saskira jaurtitzerakoan, baloia ez baita sartu. Hala ere, bi jaurtik eta egiteko modua izango du, hor duzu jokaldia berriz. Brian Jacksonek egin dion pertsonala.
Puntu bat gehiago, Alex Etxebarriak. Bost. Eta hor hor zeigarren. Laro eita zei, eun. Minutu bat eta hogeita bost segundu. Partiduaren amairarak. Granger Hall. Brian Jackson. Horrengoan ere barrura. Hogeita sorti puntu. Gizon honek. Txintxe la fuente. Txus Llano. Utz egin du. Hortik eta kaskarra. Txus Llanorena. Jordi Putxek oso luze. Brian Jacksoni. Eta honek ez du utzik egiten. Haze partidua egiten ari den Brian Jackson. Beste gauzan dirik ez du egingo. Baina jaurtik eta egienetan. Baloia, azkian jarri bat. Alex Etxebarria, txapel bikaina jarri dio. Alex Etxebarriari, Jolek, hau, azarretu eginda. Eta baloia, kendu dio Joli, baina pertsonala eginez. Lau segundu beste dik ez. Eta partidua bere alamaituko zaio. Egin bitartean, Granger Jolek. Bi jaurtik eta egin ahal izango ditu. Hoek izan da bat gehi bat. Bi garrana egiteko modua. Bi garrana ut. Ez da ia denporarik gelditzen. Uste egin dute, lehen lau segundu esan dizugu. Berro iziren ez lau. Parkatu gure uta. Haurtik eta Txus Llanoren, parkatu Txintxe la Fuenterena. Hiru puntutakoa. Vamos! Vamos! Laro gaita bederatzi, egun eta bost. Magia de Huescak Mare Nostrun txapelketa ontako finala jokatuko du. Brian Jacksonek beste bi puntu, hogeita amabi. Bi segundu, bat, Txintxe la Fuente, ez. Oraingoan ez, gehiek izango zen. Laro gehita bederatzi. Eun eta zazpi. Eta ezin genezak esan, Caja Bilbaoko mutil gazteek, azken minutu betan gauzak aizki egin dituzten. Basiurien diferentzia handiagoa izango zela. Normalean, Caja Bilbaoren eskeman oso garrantzitsua diren gizonak faltatzerako. Baina, ez dira inga izki bili. Adibidez, Alex Etxebarria eta Javi Díez. Eta azkenean laro egitea bederatzi Caja Bilbaok, eun eta zazpi Magia de Huesca. Zaskiratzailerik onenak, Caja Bilbaoren aldetik, hogeite iru Txintxe la Fuentek, amabost Txus Llanok, eta haue behar bada jokalairik aipagarrienak. Lokarrek hogeite iru, ezin genezak esan Lokar gaizki bile denik. Kopikik amabost. Magia de Huescaren aldetik, Brian Jacksonek partidu bikaina, hogeita amabi puntuz, hogeita bost Jolek, bederatzi Solerrek, eta hogeita lau Paiesek. Marin eta Bonez arbitroek denetarik izan dutela esan behar. Besterik gabe, agur eta hurrengo arte.